Orain zuen txanda dator, ze hausnarketari ere tartetxo bat ireki nahi diogu, ezta? Azken finean hemen jauzi baten beharra, aro berri baten irekiera, bide horri zehatz bat ere aipatu zaigu, eta horren gaineko zuen ekarpenak, zalantzak, kezkak eta zuen ekarpenak nahi ditugu. Eta iruditzen bazaizue, karguak beti karga duenez, galdera zaienak edo orokorrenak gero zuzendaritza batzordeko eta kongresuko buruei utziko dizkiegu, baina aurrena 5 lagun hauek egin dizkiguten ekarpenen gaineko zalantzarik, kezkarik, iruzkinik nahi baldin baduzue, aurrena egingo dizkiegu, egin beharrekoak argitu ditzaten edo zerbait egin nahi baduzue, eta gero orokorrak direnak beste utziko dizkiegu, bai? Eta gauza bat, orain ez du balio, inkestak kalean egiten ditugunean eta askotan ikusten dute mikrofonoarekin gerturatzen ari zela, eta denek egiten dute hauxe, telefono hartu eta belarrian jarri, gero timbreak ere jotzen die eta pekatua bistan geratzen da. Eta mugikorraz ari garenez, Maitanek hori bai, baimentxo bakarra emango dizue. Telefono hartu behar baduzue disimulatzeko da, txio bat jartzeko, ze txiolariak aktibatu nahi zituen Maitanek, eta horretarako bada, baduzue baimamenik, baina bestela behintzat. Horixe, jauzi egin behar badugu, ausart jokatu behar dugu, orduan jende ausarta behar dugunez, ea zein den lehenengoa egiten duen ausart hori. Lankideak hemen ibiliko dira mikrofona eskuetan dutela, denok behar bezala entzun dezagun, beraz, eskua altxatu ezkero, bakarren batek, harentzat gero sobratu den Katerina berarentzat opari. Bale, egunon, nire galdera pixka dikoa, sarea aipatu duzue, etengabe, itzin duzuen bostek erali duzuen hitz bat izan da. Eta, lehenengo ardatza aipatzerakoan, hitziten zen, euskaltzaleak aktivismora erakarri beharra, eta pixkat gure oinarriak zabaltzeko behar hortan ere jendea lanean jartzea, ez? Ustet, gure egiteko bat ere badala, egin nahi duen horrei zer egin eman, adostu eta gogoa jartzea. Eta oain dela gutxi Bilbon elkartu ginen 70.000 persona, ez? Badao masa bat, gehiago izan behar baina badao. Pixkan nire galdera horte dijoa topaguneak, ze asmo ditu etorkizunera begira euskaltzale aktiboen sare aipatu da, pixkat euskaltzale horiek saretzeko, eta nazio mailan saretuko baditu gure bai, pixkat gurera ez, bakoitzak eskualdera herri maila auzora, elkartetara ere, sare hori topagunea eta gure artean nola elikatuko dugu. Hoixe zan galdera. Zalantza dudana da, zehatza den edo orokorra? Ezker edo eskubi? Aulkilokoan hariko gara horren, Ez dakit ganorazko erantzun bat emango dut, beste mugimendu ondoren, baina, egia da, alde batetik, Kikek azpimarratu du bere hitzaldian ze garrantzitsua da Euskal Elkarteak, Euskal Herri osoko herri eskualdetara zabaltzea. Hori batetik topagunea bera Euskal Elkarteen Federazioa da, hori da gure gorputza, hori gabe desegiten gara. Baina egia da baita ere, lehen esan dana, gizarte aldaketa handia dago, eta aspalditxoan ikusten ari gara Euskal Elkarte bat sortzea zenek esadan, ero hamarkadatan lanean Euskal Elkarteetan aritu diren militanteak eta atzeden beharra daukatenean, eta atzetik ez dagoenean erreleboa, ez da, orduan, elkarte solidoak behar ditugu bai ala bai, baina euskaltzale aktiboen sarearen bidez nahiko genukeena da, eta energia hori ez dagoen lekuan eta euskaltzaleak badaude, horiekin lanean jardun behar dugu. Hori da egitasmoaren muina, ja badaramagu hortan urte pare bat bada topagunearen egiturak eta saretzerako bide barri bat, puntualki nolabait euskaraldiarekin egin duguna, baino ez gure egituraren baitako, igual azalduko dut, ez da euskaraldian herri batzordeak askoren artean eratzen ditugu, baina
epe jakin baterako ariketa egiteko kasu honetan mugimendua bera modu jarraian zabaldadin, eta hemen aipatu diren sareak eta irekitzeak eman daitezen, kaso antolatzeko bide barriak, likidoagoak, pertsonarekin, norbanakoarekin lotuagoak saretzea da lantzen ari garena, eta datorren urtera begira hori abiatzea litzake helburu. Euskaltzale aktiboen sarea da behin-behineko izena, da oso deskriptiboa, ez dakigu nola aterako dugun, Euskaltzale bakoitzak gure mugimenduan egiteko, bere ekarpena egiteko modu askotarikoak egon daitezkela, hori argi geratu zaigu gaurko ponentziaekin, eta horiek guztiak nolabait artikulatzeko ahalegina izango da. Eta, datorren astetik aurrera hori izango da pixkat, proiektu horren abiatzia izango da gure lehentasunetako bat, gaurko kongresuak txostena onartzen badu. Eskerrik asko, Jasone. Gauza bat egingo dugu, bostekoari zuzendutako galderarik baldin badago, orain probestuko dugu eta bestela baimena emango diegu, jetxi daitezen, gaixoek nahiko larritasun eta urduritasun pasa dituztelako. Beraz, haientzako galderarik ez badago, txalo zarta bat emango diegu eta buelta zaitezte zuen tokitaren. Orain ez duzuela iesbiderik, aurrerantzean galderarik baldin badago, hortxe ez duen galderak, edo kezkak, edo ekarpenak, edo desadostasunak ere egon daitezke, azken finean hausnarketarako tartea delako hau, eta prozesu guztian egin dugun bezalaxe ez da, denen artean eztabaidatu dugun bezala, azken uneko ekarpenik eta baldin badago, hoxe da unea, ez da? Uzkontzetan eta esaten den bezala, orain, edo bakarren batek, galderarik? Oantxe Andonik eramango dizue. Eguardion da hasteko eta behin eskerrik asko eta zorionak urte osoko lan honegatik eta, biztan da lan ederrein dela. Neure galdera bigarren ardatzei lotuta eta elkarlanaren ingurukua da. Askotan aipatu da, goixian zier, elkarlana ezinbestekoa izango dela, geure buruari esarri dotzauen, federazio moduan esarri dotzauen erronka atzarrau aurrera eruateko, baina Euskalgintzaren mugimendua topagunetik arago doa, eragile askok osatzen daue eta bakoitzak gutxi asko badauko definituta bere lan esparrua, ezta? Eta aipatzen daldi berian, erronka honi aurreitzeko ezinbestian federazio moduan edo tokian tokiko elkarte moduan beharko ditugula aliantzak, elkarlanak. Hori nola irudikatzen da, bai nazio mailan eta zerrin leike federazioak tokian tokiko lankidetza horreik egikaritzen joateko. Ez da gitu lertzen dan? Aliantzak, ez da, tokian tokiko, Euskalgintzako gainerako eragileekin ere. Danon artean, hau gainera guk ez dauzkagu erantzunak, gure buruetan zer gauza mota dauden partekatu aldogu, eta gero gainera zeuen artean elkarrizketa egotea edarlitzake nik zerbait aipatuko dut. Aliantza behar ditugu eta gainera aliantza berriak ere, ez? Ohiko Euskalgintzan gabiltzanon arteko lankidetza, historia bat badaukagu, emankorra kasu batzutan, beste batzutan, akaso ez daukagu astirik. Ez daukagu astirik, nahi dugu eta ez dugu topatzen lankidetza horretarako denpora, eta guk proposatzen duguna da, elkarteetatik bereziki tokian tokiko eremuan artikulatzea, ematea horri nolabait garrantzia berezia. Euskalgintzan gabiltzanon artean, herri-zerri, behar ditugu bilguneak, norabide partekatuak, beste nazio mailan, eta zorionez baditugu nazio mailako egitura kontseilua dela, konfederazioa dela, eta beste hainbat. Baina beste urrengo geruzara, az gaitezen etxetik, nola daukagun aliantza gure etxe barruan, elkartean, nola Euskalgintzan, eta gero urrengo geruzak, izarte geruzak. Eta idea oso simple bat botako dut. Ze tokian egoera oso ezberdinetik abiatzen garela, oso jabe gara, orduan
Euskaraldirako bere garaian entitateekin lan egiteko mapeoa proposatzen genuen, bueno, pues egin dezagun mapeoa. Herriz herri, topagunean, zer nolako harremanak ditugun argazki bat atara, eta zeintzuk diran gure xede talde lehentasunezko hoiek, ia hoiekin konektatuta dauden, ez gauden, hori aztertzeko, oso simple da lehen urratsa eta zenbait herritan, urratsa asko eman da egongo dira, beste zenbaitzutan, nola baite, dana askoz gehiago egongo da egiteko. Ez dakit, honek zure galderari entzuten dion, baina, hau da niri gotu zaidana. Nik honi gehitzeko eta, Jasunek ondo esan duen bezala, ez? Lehenengo lana izango da geure buruari begiratzea, ez? Orain arte ditugun aliantza horiek ere ikustea, berrikustea, eta gero besteak sortu behar baldin badira, aztertu norekin zer da nola. Baina oinarrizko printzipioa betik izango da osagarritasuna, bai? Orduan, orain zuek entzun dituzuen hauek norberari bakoitzari piztu zaizkio bere ideiak, bere aliantzak, bere mapa, bere mapeo propioa egin du konturatu gabe. Orduan, mapeo propio hoietatik, baina nazio mailako hori egiterako orduan ere, elkarrekin batera egingo dugu baita noski, baina betik ere osagarri izatera joango gara. Ez da lehiarik, ez da norekin zertarako hori horretara joango. Beti ere pentsamendu edalako batera egin behar dugulako. Orduan, orain erantzuna da, hori, azaroan 19tik aurrera badaukagula lana ere, haue guztiak diseinatzen. Mapeo azari garela, hementxe, badaukagu ez da Euskal Herriko ordezkaritza zabala, iparrego, mendebaleki alde, bakarren batek bere herriko tokikoaren berri eman nahi badu, azpimarratu, bertan dauden zalantzak edo kezkak arazoak eta nahi badituzue, bakarren batek azpimarratu nahi du zerbait, edo bestela mapeotik urrengo gaira ere pasa gaitezke, Jasonek izan bezala, hau zuen arteko, ez bakarrik trampaduko eta eserlekuen artekoa, baizik zuen artekoa ere izan daireklako ez da bai da, horreskua uste dut altxatu dula, kide batek. Keinua iruditu zait, barkatu, Besteren batek, zegin nahi. Fokupean nik askorik ez dut ikusten, baina bakarren bat baldin badago. Hemenetzitik aurrera orduan lana, irati, ez? Eta lanerako prest eta lanerako gogotxu. Oskarrek ja kontagailua jubilazioaren aia aktibatu duenez, hortxe dabil. Esan dio guri bai ez daukala erretiratzerik, hau dena konpondu arte eta hau dena bideratuta utzi arte. Orduan, hortxe, presiorik ez sentitu, Oskar, presiorik ez. Hortxe, beste esku bat. Bai, Andoni... Entzungo zaizu? Bueno, hola, indarra baldin badaukazuta aurrea, baina... Egunon. Ikuspuntu desberdin bat edo. Nik hitz egiten dut, Zarauzko Zirika elkartean izenean, aurten sortu dugu, 2023an. Urte askotan beraz Zarautzen ez da Euskara elkarteik egon. Eta saiakerak egon dira, eta beti porrotea iritsi dira, edo behintzat desegiten amaitu dute. Eta orduan, oaingo hontan ja elkartea sortu dugun honetan, garbi eduki dugu gure artean, ahal duguna eta nahi duguna egitera goazela. Eta, karo, zuen diskurtsoa orain da, eta hala izan beharko luke, guk orain hasi berritan ez dugu errenai, baina bai entzuten gabiltzala gaur goiz osoan zehar, ardura hori eta behar hori gehiago egitera joateko, ez? Eta gu justu kontrako planteamentuakin hasi gara, egingo dugu, baina erregabe. Orduan, ez dakit, gure planteamenduan inguruan, ze ikuspuntu daukazuen zuek. Ze agian, okerrasi gara. Osagarritasuna iratia aipatu duzulen, behar dute optimistak eta errealistak, ezta? Tira egingo duten optimista baikorroiek eta gero errealismotik ere asko izango dutenak. Frustrazioa eta nola kudeatu hori ere importantea izaten da, ezta? Norberak bere burari erronka handiak jartzen dizkionean eta gero behar duela ere eraberean ilusioa piztuko duenen bat, ez? Bai, nik
zuzendariari hitza kendu diot, eta osagarritasunaren izenean itzengo dut. Izan ere, nik ere itzengo dut zure ikuspuntu berberatik. Alegia, itzen nahi dut elkarte txiki berri batetik, eta gure planteamentua ere horrela izan da, 2 urte sortu ginen, zuen aldamenean, ni Zumaiarra naiz, eta Zumaiako Larraina elkartearen izenean nago topagunean, ez? Eta esperientzia hori hemen erakustea iruditzen zait oso importantea dela. Gu talde txikiak gea, zuena bezala, hasi berriak, eta kezka hori oso bizi dugu, ez? Oso bizi. Eta talde txikia da, talde oso polita da, askotarikoa, ez dira denak honetatik bizi, hola esaterren, eta ilusio handiakin hasi ginen. 2 urte pasata gero, kezkak baditugu, gauzak egiten ditugu, kezkak baditugu, poza ikeragarria jaso genuen Zarauzkoa ezagutu genuenean, ikeragarria, poza ikeragarria daukagu badirudielako azpetin badagoelako, sortzeko ilusia badagoela, entzun dugu, eskualdeko, hemen aipatu den eskualdeko mugimendua zerbaiten beharko genukela oso garbi daukagu, baina hortik bizi dugu asuntua. Eta egin nahia eta lana. Guk daukagun esperantza handia da hor esan den gai batekin. Lehengo larun batean, Zumaiatik Bilbora joan ginen, egun bat lagun, gitxi gora bera, guk nolabait esan dakigunez, gehiore izango zian. Alegia, badago gure abezalako horritan jende asko oso sentibera dena euskararen egoeraren inguruan. Asmatuko dugu horiekin konektatzen, ez dakigu. Gure erronka da horiek guztiekin nolabait konektatzea. Eta noski talde txikira etorriko baliz beste dozen erdi balagun oso pozikongo gineateke, baina gure esango nuke obsesioa, edo gure nahi izango litzateke gutxienez euskararekin sentibera den jende horren hori guztiak zerbait egin nahi baldin badu erreferentzia izatea, ez? Etorri guazen zerbait egitea. Ez dakigu oso ondo nola egin. Erabat humiltasunetik jendea elkartu nahiko genuke. Kantuan dala? Kantuan da. Oldarraldiaren aurrean elkartuz eta protesta egin udalaren aurrean horrela ingo dugu. Aurrak ikusten ditugula gero eta gutxiago egiten dutela, edo leku batzutan bai best, etorriko gea kukula izei laguntza eskatzea. Esan nahi dut, gure helburua da txiki honetatik gutxinez sentibera den jende horrentzat zerbait plataforma bat ematea, hori alde batetik eta bestetik. Laizter gea gu, Larraina bezala, Zarauzko zirika talera, Azkoetxikoan ikusten nahi naiz ezera, Azkoetxikoan gana jungo gea, zein behar deu gure eskualde mailan jende guzti hau elkarrekin gaudela lortzeko, ez? Gure ametsa izango litzateke, mendikan 3 bat hilabetea, guazen egitea zerbait, Zarautzen baldin bada Zarautzen, edo Azpeitin baldin bada Azpeitin, bailara osoa aktibatzeko leku bat izango dena, ez? Gazen zerbait egitea. Kantua dala? Kantua. Edo, ez dakit, baina gutxinez jendeak jakin dezala, hor gaudela, kezkatuta gaudela, ez dala gezurra bideo gurutze batean gaudela, eta bar, guazen hori lortzea. Hortik aurrea, lagungarriena izango da nire ustez, topaguneak baldin badauka nazio mailan eragiteko gaitasuna, hori izango da topagunearen egiteko nagusia, baina gure herri txiki hauetan, guazen jendea konektatzea. Ez dut esango aktibatzea, hori hitz potola iruten zait, eta asko gustatzen zait, baina nahi nuke, baina gutxinez konektatzea. Guazen elkarrekin konektatzea. Eta, luzatu gabe, barkatu. Ez, ari zaizkigu ardatzak nahiko garbi geratzen, ez da? Lehen Arantzabalek aipatzen zuen eskualdeena, saretzea, osagarritasuna, badirudi ez, bintzat, ideiak batak eta besteak. Lehendakariak baimen eskatu beharrik ez dauka iratien. Zuk agintzen duzu hemen. Zuri moztea baita, aurkezleari moztea, horregatik. Ez kezkatu. Nik bakarrik, begira, oso irakurketa eta kontakizun polita egin den moduan, bai esatea hori da hain zuzen topagunea, ez? Elkarte berriak, sortu berriak, aldutena eta nahi dutena horretatik sortu direnak, eta 40 urteko ibilbidea daukatenak. Eta badituztena, beraien historia, beraien ikasketa, beraien igadura, beraien bizipenak. Hori da topagunea.
Orduan, guk egiten duguna, eta batez ere kongresuan egin dugun ariketa izan da, desideratun bat. Ikasketa horretatik aurrera begira jarri gaituena. Baina sortu berrientzat ere, baliagarria dela uste duguna, 40 urte dituenarentzat ere bai, baina esaten dugunean, hau tokian toki landu behar da, hoxe da justo. Elkartea sortu berriak zein 40 urtekoak tokian toki lan egingo duela. Orduan, nik uste hau da topagunearen aberastasuna eta eskerrik asko zuen ekarpenagatik zebenetan ilusioa ematen du, sortu berria den jendeari ere entzutea, eta entzute aktibo horretan ere, zuen ekarpena benetan oso importantea da, eskerrik asko. Osagarritasunaren zenean, sortu berriak, veteranoak, veteranoren bat, Gipuzkoako kostaldea, Gasteiz, hortxe, beste ekarpen bat. Haupa, egunon, Elgoi Bartik, Elgoi Barpizarra, Euskaltzaleon topagunetik, gurea ez da sortu berria, 60 urte bete ditu aurten, baina beharrak sortu berri baten behar antzerako dauzkagu. 5 lan ardatz aitatu eta landu dira, baina nik uste dut nolabait lehentasunak markatu beharko ditugula, denak ikusita denera iristea zaila da, eta denera begiratuta itxutzeko arrisku ere badago, hau ez da niretzat pentsatzeko arriskua hor dago, eta nolabait bai federazioak berak eta bai euskara elkarteok sortu berria izan, ero 60 urteko elkartea izan, nolabait lehentasunak markatu beharko ditugula, eta herri bakoitzaren izaera eta egoera kontutan hartuta markatu beharko ditugula nolabaiteko lehentasunak, eta egiteko moduko zerbait erabaki, egin behar dena eta nahi dena uztartuta. 19 hasiko garela lanean esan duela presidentak, etxeko lan horietan, zerrenda hortan, aurrenekoak edo zeintzuk izango diren edo lehentasunik bagote daukagun aukeratzen hasi beharreta. Egingo duguna da gero aulki bat kendu eta ea zein geratzen den aulkirik gabe. Bi boto jarrita arazoak. Hain zuzen ere hori da, orain egin beharrekoa ez da. Desideratun plazaratu dugu, eta horrek eskatzen duena da, hain zuzen ere ariketa hori egitea. Plan estrategiko bat diseinatzea, non lehentasunak argi eta garbi lantzen diren, hortik eratorriko diren ekintza planak, eta hori da, helduen urtean egin beharreko lana, balioko du nazio mailan bere neurrian, eta gero tokian toki, hor egon badire ere, edo plantean du lehentasunezko planteak egon badira ere, herri bakoitzean aztertu egin behar da, eta zarautzen une honetan dauden egoeran, ikusi behar dute zer egokitzen zaie, zeri heldu nahi dioten, ezta? Garbi dago, osotasuna duen plantean du bat aurkeztu dela, eta orain egin behar dena da jeitsi, eta urteetan nolabait hori planifikatu ongi, ito ez gaitezen, eta ilusioz lan egin dezagun urtez urte, ezta? Bueno, enaz usatuko, Ez, lasai, zuk ere baimenik eskatu berrik ez daukazu. Presidenta ez zara, baina izan bazina bezala. Hau atera da, azken hilabetetan bazkideokin egindako mintegitan eta hau dana egin behar dugu. Batzutan, akaso herri baten urteko ekintza bat egiten da, herri mailan eragina dukana. Esan dugun horrek busti beza egiteko era. Ez gaitezen ito, baina kontuan har dezagun non dagoen erronka, ze harreman mota, nola proiektatzen ditugun ekintza horiek, igual bakarri da begirada kasu batzuetan. Beraz, zentzu hortan nik uste dute ezin dugula gure burua ito, aldi berean badaukagu erronka egiten ari ez garen zenbait konturi heltzeko eta urratsez urrats. Baina egiteko era bat ere nolabait ari gara proiektatzen eraginkorrago izan da din gure lana, ez beti ekintza gehiago. Batzutan hiperaktibismoak ere nekatzen gaitu, erretzen gaitu, eta hori nahi nuen pixkate aipatu, ez da? Eta bai,
lehentasuna jarriko dugu, tokian tokian eta federazioan bebai, urratxez urratx, izan dakoa. Holtza bezain koloretxoa geratzen ari zaigu ekarpenena, kolore desberdinak, baina lehen uste dut Arantzabalek aipatu duela eta hirurak bat erritmo desberdinak ditugula, momentuz bakarra entzun dugu. Hortxe, mantxoago goazenok, alegia Nafarroa, Ipar Euskal Herriko ordezkaririk edo, bakarren batek hitz egin nahi, bestelakorik ere bai, noski, baina oreka bilatze aldera, zein animatuko da, antxe, beste esku bat, izkinean. Bueno, giputxixe berriz, Zer egingo dugu ba? Inor ez da perfektua. Ez. Bakarriken, nik hemen jendia ikustea, bai gaztik eta, nik berrotamao zauzkeat, bizi osun honetan, dani enantxo gazpertute iluzio ondixekin, nire zoriontasunen parte garrantzitzu, olako elkarretan egotie. Eta nik usteat, Oskar este jubilako, Kike este jubilako, eta hori seinale badek. Ikustoko lanin nabanin, lan ofiziala ez tegizungo, baina hortan segiko jau. Eta, nik gero paskaltzen daun jendikin gozo guztuango nauk, eta hori zen den ere karpentsu eta, hoxe. Ospakizune. Bai. Izan ere, nik uste eta hortan ados egongo zaret ez da jende berri erakarri behar dugu bai, baina noski hortxe, aitortza ere merezi dute, hasieratik egondakoek eta urteen poderioz eskarmentua eta eskarmentua ere ondo etorriko zaigu ikasteko, ondo egindakoak berriz ere balorean jarri eta akatsik ez errepikatzeko, beste. Txandaz libratu zarete. Besteren batek, antxe, atzekaldean. Bai, anezkerreta. Egunon, ez naiz Nafarra, Naparrokoa. Zer egingo dugu, oso gutxi gara zorionez, zorte hori dugu. Baina mugakoa. Ez nire galdera, galdera da. Egi da, aurkeztu den egitasmoa edo jarri zaigun hortzimuga edo desideratuma edo oso handia dala, oso zabala dala, askotan gertatzen zaigu ez, zuri beltzean idazten hasten garen, gauza asko jartzen dira, eta gero itolarria sentitu genezake, bati bat lur hartzeko garaian ez, eta lur hartzez badeu, jauzirik ez dago bai egiterik. Hitz egin da lehentasunetaz, argi dago lehentasuna jarri beharko diela, baina horrek gainek eskatzen haunik eskatu edo galdera da, o pensatu beharko genuena da, ia hor planteatu dien eginkizun guztiak, maila berekoa dien, plano berekoa dien, guztion egin berekoa dien, hasi altzeate o baldago, hasi altzete pensatzen, egiteko banaketan alegia. Plano bakoitzean kokauta gauden jendeari, elkarteari, batu eta beste zer dagokion. Guzti hortan, ze guztiok dena ezin dugu egin. Eta ez da igual dena hemen gaudenan egitekoa ere, alegia hor gauza batzuk egon daitezke igual beste ardura maila bat eskatze dutena eta beste posizionamentua eskatze dutena. Hori da, zai galderan, horreblezio dan. Hortxe, hortzimuga zabala dela, begian on jarri behar dugun, albiste hona da, hortzimuga horretan inork ez duela ezer kendu. Sobera inork ez duela ezer ikusi. Nunbait kezka hori, nondik hasi lehentasunak zein horra aipatutako ardatzoien artean, ez? Esango nuke, ariketa egiteke dagoela, urrengo urratsa dala, eta bueltaka gabiltza ez da, ardura, gehiegi, niretzat, aurkezten dugun proposamena lehen hainbatetan aipatu da, sistemikoa da, zada, aintzat hartzea, komunitate, gure iztun komunitateak ze behar duen, ze gizartetan dagoen txertatuta, eta hori aintzat hartzea. Eta nik esango neuke, eta hori da nire iritzia da, ez da,
arrazoi askogatik gure historia, zatiketa baten historia ere izan dela kasu askotan, euskalgintzaren historia, eta bakoitzak bere zatitxoa, ikuspegi ezberdinetatik heldu ahalko litzaioke horri, eta nik irudikatzen dut, gure euskara elkarteek, naiz eta ekintza bi egin, horko euskaltzaleak disponible egon beharko liratekeela euskaltegiak laguntza behar badu, euskararen inguruan dagoen ekosistemari begira eta disponible egon behar duela bai hor elkarlanean jarduteko. Orduan, iruditzen zaita etapa barrian, lehen azpimarratu dut, barrutik kanpora dela ariketa, euskaltzale jentea lehenengo hor, eta Larraina moduko euskaltzale jentea eta Zarautzko elkarteko hor dago gure egiteko nagusia. Eta hortik kanpo begirada izan dadila herri mailakoa, herriz herri eta Euskal Herri mailan aldan enean mekanismo gehiago jartzea federazioan ardura handi bat hartzen dugu, hau sakatu dugu eta egin beharko dugu zerbait, ez da irati, mekanismo gehiago jartzea hori laguntzeko eta gero egia da baita ere, oso realitate ezberdinak daudela Euskal Elkarteen artean, eta batzuk bide urratzaile oso sortzailea direla, eta eskatzen digute horretan ere proposamen barriak egitea, eta beste batzuk barriz euren lanean kokatuta herri mailan dabiltza, baina konfiantza ematen digute. Orduan, kongresu honetara dakarguna da bai, zera kohesionatzaile bat bakoitza bere lekutik egin dezan lan, eta guretik behintzat egoerak eskatzen duen jauzi horri begira mekanismo barriak eta elkartentzat lagungarriak izan daitezen. Arazo badaukagu etxe barruan da hori bebai, etortzatarako eta striptizetarako zera beba dau, aniztasun hori gobernatzeko batzutan zailtasuna dauzkagu, nolabait, elkarte bakoitzak di eskaini al zaion hori nola horretan asmatu batzutan itotzen ditugu, ez dakiz emate emailekin, eta bestetan badago muin bat bebai oso topaguniaren nazio mailako estrategian murgilduta eta ekoizten, eta guk ere asmatu beharko ditugu era barriak hori laguntzeko. Baina nik hori euskalgintza zatitua baino Euskal Elkartetan bizitzea komunitate baten sustapenerako bultzada. Hoxe, dator. Minutu bat. Noski, baita bire, Gero Zumaira joaten garagu, zuenera inongo baimenik eskatu bai danako hor tropelean, truekean. Ez, minutu bat, interesatzen zait batutan, sorpresan bezala jokatzen dezu zeure burua, ni momentu honetan, sorpresan bezala ikusten dut topagunearen pare bezala jartzen naiz, elkartetik nator. Eta gogoa daukat, elkarte bezala nola ikusten dan prozesu hau, honi buruz bi hitz esatea, ez? Esan nahi, ematen du hemen nagoela, baina ez nagoa hemen zuzendaritza, baizik eta nago elkartetik begiratura, ez? Elkarte txiki batetik, eta zergaitik iruditzen zaiten garrantzizkoa hemen egotea. Osa, hemen egotea elkarte moduan, ez? Ditugun zailtasun guztiak kontuan izan da. Iruditzen zait, batzutan zaila da, gogoeta hau berau egitea taldeetan, edo elkartetan. Batzutan gogoeta berau, egitea ez da erraza. Txosten hau, taldea eramatea, eta esan benga, netatzen ditzein behar dut, batzutan ez da hain erraza, ez dakitza hau zen erraza den, gurean hain erraza ez da. Eta horren jakitun izan da ere, iruditzen zait, badala gure egitekoa kolokatzea talde bakoitza herri handi baten baitan. Alegia, gu elkarte txikiak gea, baina nazio mailako mugimendu baten parte gea. Eta hori geure ganatzea ez da erraza, baina usten dut helburu handienetako bat dela elkarteen ikuspegitik. Osea, guk egiten dugun gauza gutxi hori kolokatzea nazio mailako mugimendu baten baitan da iruditzen zait erronkarik handiena.
Eta egiten ditugun 4-5 gauza urtean, baina hori kokatzea, hor da, nire ustez, garrantzizkoena, erronka handiena. Orduan, egiten dugun hori guztia, hemen dagoen puntu honetan sartzen da, baina ez honetan, baina honetan sartzen da gu egiten egian lan hau, ematen dio baliorantzi bat. Eta neurri batean, indartzen zaitu, zu talde bezala, herri mailan, nazio mailan dagoen zerbaiten parte izatearen garrantzia azpimarratzekoa da. Horrek esan nahi du, lehentasunak nazio mailan topaguneak neurri batean erabaki beharko ditu, baina gure lehentasunak ia nola egiten ditugun hor kokatzeko, hemen, ez? Orduan, alde horretatik, nik usten dut guk gehiago, taldeek, guk gehiago eskatu behar dugu topagunari, garbi, baina topaguneak gehiago fokalizatu behar du talde guztietan. Hor, zer ikasi handia dago, bai gure aldetik, baina baita topagunetik. Eta ez dakit ematen duen ondo dagoen, baina errebindikatzera ere banato. Zuk ulertuko didazu gainera Belen, hau da taosa bezala. Itxasotik sartzen zaizue, oharkabean, pixkanaka zabaldu da, eta konturatu zarenerako dena estalita dago. Putz eginda ez dakit taosa barrura sartzen dan, baina nolabait ere hauei alaxe dagoki ez da. Pixkanaka barria etzelan horretan. Ongi.